Eta zu, Maialen, amona bat zara. Amona bat ondarrukoa, ondarrutarra. Garai batean, mendi hortan txebera zetorren errekara etortzen zinen egunero, zure erropak eta garbitzera, egunero, ikusi zenun ondoren mendiari pusketak enduta etxeak nola egin zizkioten. Eta gaur goizean, inor baino lehenago jeki kalean inorretze bilela, eta bakarrik egon nahian Luiziari begiratzera etorri zara. Lur zati estu justu batean, horra ondarrukatibu, gure herria beti izan da, pasartelatzen testigu, baina nortea alderantzira jarri dala irudidu, itxasoaren eta enbaten izula borriz betigu, eta zerreta guain olatua mendiak ekarri digu. Nik hau osorik ezagutu nun, nola orain naizen amona. Nik ikusi dut zenbat zementu ta porlan jarri den ona, ta etxeak egin ta bertan sortu familien zoriona. Zori gaitz txar bat heldu da orain, ta amorruaren sona, baina mendiak berak hartu du, Googlen kendu geniona. Ezagutzen dut hemen bizidan, jendea eta ingurua, ze tristura eta ze nora eza, beldurra eta apurua, mendi magala eroriaren, ez da erori mundua, ondarru herri gogorra baita, borrokalari purua, beti altxatu izan duguta, altxako dugu burua.